Kaixo kazetaguneako lagunak, ongi etorri bideo berri batera. Eguraldi onaren etorrerarekin denok udan pentsatzen ari gara. Oraindik bizitzeko ditugun plan guztietan. Horregatik, oraingo honetan hainbat aplikazio aurkeztuko dizkizuegu. AccuWeather, aplikazio honek eguraldiaren iragarpen zehatzak eskaintzen ditu kanpoko jarduerak planifikatzen laguntzeko eta edozein eguraldi aldaketarako prestatuta zaudela ziurtatzeko. Citymapper, aplikazio guztiz ezinbestekoa da munduko hiriburu handi batean mugitzera zoazenean. Bere datu basean hiri bakoitzeko garraio publiko guztia dago. Zein gunetik, zein gunetara eraman nahi duzun adieraz dezakezu eta aplikazio honek mota guztietarako kombinazioak esango dizkizu aukeran. Oinezko transferentzia edo zati bakoitzean pausoz pauso gidatuz, eta tren edo metroan non dagoen izanez ere lortu beharko zenuke. Duolingo. Udan, atzerriko herrialde batera bidaiatzea pentsatzen baduzu, Duolingo hizkuntzak modu dibertigarri eta erraz batean ikasteko aplikazio erabilgarria da. Bertakoekin komunikatzen eta atzerrian zure esperientzia gehiago gozatzen lagunduko dizu. Strava. Aire librean ariketak egitea gustatzen bazaizu, jardueren jarraipena egiteko aplikazio hau oso erabilgarria izango da zuretzat. Korrika, bizikletaz eta oinez egindako ibilbideak erregistratzen baititu. Lagunekin lehiatu eta erronketan parte hartu dezakezu motibatuta egoteko. Civitatis. Munduan zehar gazteleraz txangoak bilatzeko, aurkitzeko eta erreserbatzeko orria. Joan nahi duzun tokia bilatu besterik ez duzu egin behar eta eskuragarri dituzun jarduera guztiak proposatuko zaizkizu erreserbatzeko aukerarekin. Flight Radar 24. Aireko hegazkin bakoitza munduan zehar non dagoen denbora errealean ikusteko aukera ematen du. Ezin hobea zeruan dagoen hegazkina ikusi nahi baduzu edo aireportuan zain zaudela eta zorean non dagoen jakin nahi baduzu. Packpoint. Ekipajea prestatu eta antolatzen lagunduko dizun aplikazioa, bidaiatuko duzun helmugaren edo bidaiaren iraupenaren arabera zer eraman behar duzu gogoraraziz. Era berean, eguraldiaren iragarpena eta zer ekarri behar duzun esateko egin nahi dituzun jarduerak aztertuko dira. iPlaya. Aplikazio honek bizitatuko dugun hondartza horren datu guztietarako sarbidea eskaintzen du. Espainiako 2000 hondartzan baino gehiagoko datu base batekin. Rain Alarma. Euria egitear dagoen detektatzeko aplikaziorik eraginkorrenetakoa da. Zaudeen tokian zaudela, hurbiltzen diren hodeiak aztertzen ditu eta haietako batekin bustitzen zarela noiz ematen duen esaten dizu. Euria egin, baino 10 minutu lehenago ere jakinerazi dizazuke, beraz, abisua ematen dizu. AccuAlert. Hidratatuta egotea funtsezkoa da udan, batez ere beroa egiten duenean. AccuAlert eguneroko ur kontsumoaren jarraipena egiten laguntzen dizun aplikazioa da, eta ura edateko aldian abisuak bidaltzen dizkizu. Grill It Barbecue errezetak. Barbakoa eta sukaldaritza zalea bazara, aplikazio honek errezeta eta aholku ugari eskaintzen ditu plantxan egiteko. Udako topaketetan eta festetan plateretarako ideiak berriak aurkitzen lagunduko dizu. Wi-Fi Finder. Zauden hirian doako wifi puntuak aurkitzen laguntzen dizun aplikazioa. Dirurik gastatu gabe konexioaren bat izan dezazun. Jakina gogoratu doako wifia ez dela oso segurua. Beraz, beste aukerarik ez duzunean edo beste estaldurarik ez duzun herrialde batean zaudenean soilik erabiltzea gomendatzen dizut. Aplikazio hauek guztiak zure gailu mugikorretara deskargatu daitezke eta joango zaren tokira joango zaituzte. Gogoratu gauza nagusia ondo pasatzea eta gozatzea dela, eta aurretik ikusi ditugun aplikazioen laguntzaz bada, are hobeto. Bideoa lagungarria izatea espero dugu. Hurrengora arte!